Bizitza galdera existentzialez josita dago. Mirari, hauxe da gaia. Zein da bizitzaren zentzua? Baita bertsogintza ere. Zen necesidade, nondik kantatuko dutu? Erantzunak topatzeko, pentsatu eta hausnartu egin behar da. Ta nik guain, Zeri kantatuko diot? hainbeste bueltak bertso txarrat kantatzen. Horixe da bertsolamintza, bertsogintzari hainbat ertzetatik begiratu eta gogoeta egitea. Eli Pagola eta Aner Peritz bertsolamintza lantaldeko kideak dira eta beraiek emango digute aurtengoaren berri. Arabako txapelketako azken txanpan sartuta, Aramaioko bertsoaldiak entzungo ditugu, baita Iruñeko bertsoarokoak ere. Bertsolaritzaren ertzetik ertzera, has dadila hitzetik hortzera. Ongi etorri gaur babestera, Arabar lehen sektorea, Samaniego azal zuria, Esparrago luzemea. Aramaioko bertsoen buru, Manez horburu doblea. Elieleka elikatuko, Litzaken leka librea. Txampiñoi Peru, bueno oraingoz, Unai patata trebea, Eltzearen zaporea, zuek aurreko jendea, beti izan naiz parrilla zale, eta aragi jalea, gaur atera den menestrak kriston, itxura dauka ordea. Bertsogintzaren gogoeta gunetako bat da bertsolamintza. Martxoaren 13-tik 23 bitartean izango dira urtengo jardunaldiak. Eli Pagola eta Aner Peritz bertsolariak antolakuntza taldeko kideak dira. Idearte, arte eta goi-mailako diseinu eskolan elkartu gara bertsolamintzako gogoeten lehen aletzea egiteko. Eli, Aner, bertsolaritzak zenbat ertz ditu? Bai, ez dakite jarriko nuken bertsolaritza ertzak dituen ere muga duzela izik eta igual fokoa nun jartzen dugunaren arabera gai batzuk ertzean uzten ditugula edo gorputz batzuk edo begirada batzuk. Alegia hegemoniatik kanpo geratzen direla, ez? Ez dakit bertsogintzak bere horretan badauzkan ertz batzuk edo beste isla batzuk dituen. Eta zuei nondik begiratzea gustatzen zaizu edo lagun artean zaudetenean zeri buruz hitz egiten duzu askotan? Bueno, justu uste dut aurtengo bertsolamintzaren gaia badela askotan hitz egiten dugun gai bat, nondik kantatzen dugun, zeri kantatzen diogun, horrek ze ondorio dakartzan, zergatik nola noraino egin daiteke, noraino den zilegi ez dakit. Hori justu uste dut badela nahiko presente daukagun gai bat. Eta bertsolamintzan bertsoari buruz bakarrik hitz egingo duzu? Bueno, nik uste dut bertsotan inoiz ez dela hitz egiten bertsoari buruz bakarrik, ez? Ez, metabertsolaritza ez da hainbestetan egiten ere, baina... Bai, nik uste bertsoa azkenean edukiz betetzen den heinean eta arte disiplina bezala bere esan beharrak eta bere mugimenduak dauzkan heinean horiei begiratzea ezinbestekoa dela eta horri begiratzen saiatuko garela, alegia bertsoa edukiz betetzen dugunean, ze edukiz betetzen dugun eta horrek zer dakarren. Ba, ongi iruditzen bazaizue, bertsolamintzari begiratuko diogu guk. Osongi. Arabako txapelketa azken txanpara iristen ari da, eta gaurko programan Aramaion izandako finalerdietako bertsoaldiak eskainiko dizkizuegu. Manexa Agirrek eskuratu zituen puntu gehien Aramaioko kanporaketan, eta zuzenean sailkatu da martxoaren 16an Gasteizko Printzipal Antzokian jokatuko den finalera. Gainontzekoek dulantziko final aurrekoaren zain geratu beharko dute. Pisukideak zarete. Apustua egin zenuten erretzeari utziko zeniotela. Unai, gaur etxean sartu zarenean, tabako usainan aberitu duzu. Iñakiri azalpenak eskatu dizkiozu. Utzi behar genion guk erretzeari, baina Winston usaina orain da nabari. Harrapatu egin zaitut egon zaitez adi,
ta ez begiratu aizu txakurrari, ta ez begiratu aizu txakurrari. Enekien horrela zenik iritsiko, txakurra eta biok flipatzen txikito, hainbeste zigarrota kanuto sin filtro, usaimena galdurik daukazu betiko, usaimena galdurik daukazu betiko. Usaimena bai baina bizta ez gaur aizu, zigarroa atzean hortxe baitaukazu, erdira utzi zazu egidazu kasu, eta beste erdia niri emadazu, eta beste erdia niri emadazu. Lehenbizia asmatu du, bai usainarena, zigarroa ikusi egin du urrena, nere ustean dela zure irudimena, monoaren errua izango da dena, monoaren errua izango da dena. Monoarena dela enaiz inozoa, jo orain emanaguk genuela pausoa, baina behin egin duzu lehen erasoa, ta orain erreko dugu pakete osoa, ta orain erreko dugu pakete osoa. Baina egin genuen apostu itzela, etxea garbitzea urte bat horrela, bale erreko dugu ezin zen bestela, baina oroitu zure errua izan dela, baina oroitu zure errua izan dela. Eli, Aner, zer da bertsolamintza? Bertsolamintza bada bertsogintzaz gogoetatzeko edo eztabaida batzuk taldean emateko foro bat. Nik uste oinarrian daukala hori, gogoeta partekatu bat, nahiz eta agian danok adostasun batera ez iritsi, baina oro har kolektiboki egindako lan saio bat deituko genioke. Eta zuek lantaldean egon aurretikan zer harremantzen duten edo zertzen egiten bertsolamintzari buruz? Nik askorik ez egia esan da. Azkena duela 5 urte egin bazen niri urruti geratutzen, baina bueno, nik entzun da eta bat neukan eta gero egingo zela esan zigutenen ja gehiago sartu gara. Duela 5 urtekoan parte hartu nuen, orduan txeginen Asier Galartza Musi eta biok sustapen batzordean sartu berriak, eta iritsi zitzaigun gaztei begirako saio bat antolatzea, eta hori pixkatan bildutako informazioa bolkatzea bilagunan, baina la kontziente bintzat aurreko edizioan. Bertsolamintza bezalako jardunaldiek zer ematen diote bertsogintzari? Bueno, nik uste dut aukera bat eskaintzen dutela gogoetatzeko eta pixka bat gelditu eta pentsatzeko momentuan igual batetik bestera dabiltzan gaiez eta gure artean agian modu intimoagoan edo talde txikiagoetan agian sortzen zaizkidun zalantzak, debateak, gatazkak gelditu eta hori buruz pentsatzeko eta talde handiagoan eta denon artean hori buruz eztabaidatu eta nonbaitera iristen saiatzeko. Bai, nik uste bertsola hitzalde horretatik nahiko jardun pentsatua dela, ez? Nondik egin nahi dugun edo zer egin nahi den ere aurrez oso gogoeta duta balin badukazu ez da nahikoa igual gure artean bakarrik egitea, baizik eta talde zabalagoak edo oinarri batzuk, ez? Batez ere, bertsozale elkarteak antolatzen duelako eta elkarte ikuspegitik nik uste interesgarria dela oinarri bat edo lantzen joatea. Gero uste horrek ere uzten duela urlo bat edo poso bat eta hortarako aukera aprobetxatzea.
Bertze garai bateko kontuak diruditen arren, berriz ere izpide ditugu pilotakadak eta poliziaren kargak. Tolosako inauterietan zebilen gazte batek begian zauri larriak izan ditu foam jaurtigai baten ondorioz eta ikusmenaren zati bat ere galduko duela erran dute. Ez da egun horretan izandako zauritu bakarra izan. Ez da kasu bakarra, duela urte pare bat matraiezurra lertu zioten neska bati Bilbon, hemen Iruñean begi bat galdu zuen Aingeru Zuraidek duela urte batzuk, nola moldatzen da auzia? Ai poliziak gehiegikeri, asko egin du nabarmen, orain gazteak begi bat galdu, festara irten ondoren. Poliziarik behar aldugun, ebatzi behar da hemen, ta behar bada gero erabaki, nolakoa izan behar duen. Zertarako eta zer lortzeko, nork behar du polizia, askok begia galdu badute, takabakasek bizia. Hain nabarmenta begi bistako, zaidan honetan auzia, ulertezina zait oraindik ai, askon ezin ikusia. Ene herria ta polizia, gaur egun dira bi mundu. Hainbat tokitan herriak biak, lortzea ere lortu du. Baina batura den polizia, enago oso seguru, dispersen seka aritzen zaigun, eredu hori badugu. Eta horrela aritzen dena, berez da salagarria. Polizia da arrazista eta jarrera daukalarria. Ereduaren dudamudetan, zeo zer nahi zigarria. Munduko zein lekutan dugu ba, poliziere dugarria. Polizia bat saia ziteken, herrian gana hurbiltzen, baina tamalez saiatzen dira, alik arma gehien biltzen. Hanka sartzetan inoiz diote, sentitzen dugu sentitzen, ta horrelako kasutan ere, inork ez du dimititzen. Monopolio erabatekoz, dabiltzala alegia, eta horretan ebasten zaio, gaztetxo bati begia.
Gure keinu bat da violento, hori da haien egia, eta karga bat gero sekula, ez da indarkeria. Pasaden astean, Iruñeko gozotegi bateko langilearekin euskeraz mintzo nintzela, erran zidan berriki bere dendako bezero batek alde egin zuela bera euskeraz adituta. Oraindik ere, haunitzetan pairatu behar izaten dugu euskaldunok parekoaren ezin ikusiak eta mespretsuak karrikan euskeraz aritzeagatik bakarrik. Kontatuko diguzuen noiz pasa zaizuen zuei azkeneko zolakoren bat? Kazetari naiz lanbidez, berdin zenbat nahi neurritan, izan gizarte gaietan, edo berdin politikan. Sarean nabil beti euskaraz, eta beti kinkan, en castellano erantzuten da, egunean 4 alditan. Neri tabernan pasa zaite zintzen izan bestela, aquí se habla en español, ta jarri zidan eskela. Ta ni aseran sentitu nintzen lotxatu xamar bezela, baina ondoren pentsatu nuen izorratu daitezela. Baina beti gorrotoa ez dago begien miran, niri ala pasa zitzaidan behin barra ertz baten jiran. Mespretsu nahian ez nik euskeraz eskatu eta segidan, bere ustez jatorta detallista inglesez erantzun zidan. Nola ezaguna naizen, joandako aspaldi baten, komisario linguistiko, trazaik ez aldut ematen. Ni ikusita saiatzen dira, zerbait euskaraz esaten, baina badakit denen kasua, ez dela hori izaten. Euskaldunak lotxa badu, bere lehenbiziko traba, duela gutxi joan nintzen, etxe ondoko dendara. Ta esan zidan jo sentitzen dut, ta zer gertatu zen ara. Horrelakotan haundinak ere, txikitu egiten gara. Ohitura da lehen hitza euskeraz eitearena, toki asko izan leike, supermerkatu taberna. Ez dakit eta egin erderaz, sarri esan didatena. Lehen amorrua ematen zidan, baina orain soilik pena.
nondik eta zeri kantatzen dion bertsolariak begira jarriko zarete aurtengo bertsolamintzan, zergatik aukeratu duzu gai hori? Abia puntuetako bat izan zen, bertsolariak posizio bat hartzen duela, seguraski guk ere nunbaitetik kantatzen dugu, gure gorputzetik hasita kantatzen dugu, zerbaitik kantatzen diegu, guk ere ikitzen ditugu diskurtso horretako elementu batzuk, argi dugu beste bizipen batzuk, agian gu baino zapalduagoa daudenen bizipenak ez ditugula erabili nahi txaloak lortzeko, baina era berean gureak bakarrik ez diren diskurtso batzuk edo bizipen batzuk ere edo realitate batzuk ekarri nahi ditugula plazara, orduan hor pixka sortzen dena da ez, orduan hori nola egiten da. Eta uste dut ez dela gaia aktuala, lehendik ere badatu zela, baina bueno, azken urtetan eta bai garrantzia hartzen ari dela, eta ikusi genuela momentu egokia zela gian hortaz hausnartzeko. Bai, nik uste bazela momentua horretaz egiteko, akaso aurrerago beste leku batean ere egongo ginelako, eta badelako azken urteetan etorrien eztabaida bat, igual transfeminismotik edo hasita edo hortik abiatu dena eta horko zalantza batzuetatik hasi dena, eta gero beste leku batzuetara eta beste gune batzuetara mugitu dena, eta ez dakit, ni behintzat kontziente naiz gure artean desenteko hausnarketak, bueltak, eztabaidak eta buruko minak ekarri dizkigula gaiak, eta erantzun absoluturik ere ez geneukala, eta seguruenik ez dugula topatuko, edo ez dela helburu behinena. Ui? Zer egin goet? Aurrekoari erori zaio, eman bueltan. Ez neska, hartu zuretzat, eta gonbidez blogunak. Ongiari eta gaizkiari buruz, arituko gara solasean, zer den ongia egitea, zer gaizkia egitea. Jone, zu izanen zara Joanesen ongia, eta Sahats gaizkia. Egoera batzuk paratuko dizkizuet, eta bakoitzak bere posturatik erran beharko luke, ongiak zer eginen lukeen, gaizkiak zer, eta Joanes zuk borobildu zuk egitan, zer eginen zenuken egoera hortan. Lehenengo egoera, lurrean 50 euroko biletea aurkitu duzu. Berrogeta €50 hor zeuden tabernan, topatuta zer egin hor nabil dileman, bertsio zalearekin aizen bat harreman, honena igual €1 bakoitzari eman, honena igual €1 bakoitzari eman. Bilete handi hori eskuetan hartu, eta bi aldetara suabe begiratu, poltsikoraino goxo eta suabe sartu, ta gero besterikan baute den bilatu, ta gero besterikan baute den bilatu. Lagunekin tabernan posible ote da, ta bati bilete bat patrikatik bera, niretzat hartuko dut denon mesedera, ta erori zaionari trago bat atera, ta erori zaionari trago bat atera. Bigarren egoera, erosketa egiten ari zarela, sartu berri den pertsona bat zure aitzinean kolatu eginda. Ara erosketetan urrengo problema, ni biesne kaxarekin kajeroan barrena, ondokoak karroa beteta dudena, ta pasada eskatu gabean baimena,
tanik eskatu diotari barkamena. Nola hemen ez daukan inortxok kontrola, aurretikan pasa zait egin gabekola. Alakoak gertatu izan dira ola, baina ez diot esango deus ere inola. 50 erori zaiola. Eroski baten sartu eta berehala, amona xar bat makur aurrerantz doala. Aurretik kolatu zait nahi gabe bezala, nere esneak zintara bota ditut ala, nereak ere berak ordaindu ditzala. Eta azken egoera da, aparkatzen ari zarela atzeko kotxeari kolpea eman diozu. Akatsak egitea zer da humanoa, bizitza hontan hori gure erritmoa. Takatsak onartzea da gauza sanoa, gauzak ondo eginda hemendik banoa. Hor dauzka bilete bat ta telefonoa. Kotxean egongo naiz goxo pipak jaten, ta bera etortzean ni alako baten. Parera gertuko naiz ta zera esaten, berak jo nauelan eta garrantziaken, ea nirea ere konpondu dezake. Aparkatzen atzeko kotxea kolpatu, ta inguruko jendeak neri begiratu. Beraz paper batean ipini bidatu, kapoaren gainean hau dut izkribatu, kolpe bat eman dizut, mesedez barkatu. Etxera bueltatu zara azkenean. Ez da izan espero zenuen moduan. Zortzi urtez preso egon eta ireki dute atea, berriz ere naiz itxuraz, lehen nintzen bezain askea, etxea berriz ikusi, ta txikitako parkea, nahi nuen buelta ederra, ideala izatea, baina hortxe hasi egin zen laguntasunen eskea, utxik zegoen nire ondoko konpainiaren partea, eta horrela dijoa, zailtxo lehenengo urtea, ez da erreza izateen, espektatibak jaustea.
errealitatea izaten, da noizbait horren krudela, betean un egunero, jaki goxo ez xabela, eta goraino zijoan utxeunearen nibela, baina hori etzen izan, nire buruaren eskela, jaso dut lagun berrien, laguntza oso epela, denbora eman behar zitzaion, ta ezin zen izan bestela, orain pozik esango dut sentitzen dudan bezala, bizitza berreraikitzen, oso gogoz nabiela. Bertsolari hainbat begirada daude eta aurtengoan zein dira hizlariak eta ze gai landuko dituzte. Bertsoaren 13an hasiko da Gasteizen. Maider Arregi irekiko du hegemonia eta ertzeko gaiei buruzko hitzalditxo batekin, edo behintzat bere gogoetak plazaratuko ditu, eta gero egoera sozioekonomikoari nola edo kantatzen dute zaion, edo horri buruzko gogo eztabaida bat egingo dute Aitor Bizkarra eta Oiana Igoranek. Martxoaren 14an Bilbon hariko dira lehendabizi Jesus Mari Irazu libreko bertsogintzak dituen aukerez eta mugez, eta bestetik odintzen behita generoaren eraginak botere harremanetan zenbateraino aldatzen dituen gauzak hausnartuko du. Eta gero aurrerago martxoaren 20an itxasun izango da, eta bertan bertsolaritza ea zenbateraino dagoen ideologiarekin konektatuta, lerratuta, horren bueltan hariko da Oiana Arana, eta gero ea diskurtso guztiak errespetagarriak ote diren edo ez, galdetu diegu Maialen Akizu eta Ainhoa Urieni. Azken osteguna martxoaren 21an Iruñean lehendabizi gai jartzaile autoreaz hariko dira Julio Soto eta Imanol Artola, bat bertsolari ikuspuntutik eta beste gai jartzailearenetik. Eta azkenik bertso eskoletan ea gai hauek zenbateraino lantzen diren hausnartuko dute lurralde bakoitzeko bertso eskoletako irakasle batek. Kasu honetan, Odei Barrosok, Aitor Xalegik, Unai Iturriagak, Oiane Pereak eta Sarai Roblesek. Eta martxoaren 23an bilagunan elkartuko ditugu denak, edo behintzat hitzaldi guztiak, hitzartze laburxiagoak izango dira, eta ez da izango formatu laburreko zerbait, baizik eta eskatuko diegu, aurretik egin dituzten jardunetan, zerbait ekartzea bilagunara. Orduan, askoz ere motxagoak izango dira, baina gutxi gehiago denen berri izateko aukera izango dugu, eta borobiltzeko bazkari bat eta bertsoalditxo bat ere izango dugu, halako bertso saio ez dakigu esperimentala izango den edo ezoiko xeagoa behintzat. Hitzetik hortzeran, gonbidatuei bertsoaldi kutxuna galdetzen diegu, ez dakit, zuek baduzuen azken 5 urtetakoa, azken bertsola mintzatik honako bertsoaldirik edo bertso saiorik. Egia esan, kosta zaigu ados jartzea. Iritsi gara pixka bat saio berezi bat ekarri dugu, bertsoaldi bat baino, eta hori da Donostian egintzen heriotzari buruzko saio monografiko bat. Bi gauza lotzen dituelako, ez? Batetik, ohiko bertso saio batek bete behar dituen gauzak betetzen ditu, ez? Nor ara joan zena saio bat entzun datera zelako, baina era berean badituelako esperimentutik eta gogoetatik asko diratako elementuak. Ongi iruditzen bat zaizue, bertsoaldi bat aukeratu eta entzun egingo dugu. Gaztetan, bizitzearen luze zabalak ze forma hartuko duen imaginatu ere ezin dugun garai hortan, buruarin eta axola gabe eta inkontzientziarik handienean
nork ez du egin esazue zintzo eriorekin dantzan. Andoni, erio, miren gaztea dantzan ari zarete. Neretzako zerala badakit zierto. Gauza badaukat orain zuri esateko. Zabiltz auto iskina ta dantza areto. Zenbat ta gazteago neretzat hobeto. Barruan geratzea akaso bada, hor fresko egiten du, ta etzazu konpara. Ni gustora nenbilen gaur onatara, ta zuk nork gonbidatu zaitu festa ontara. Ni etortze arrazoi ta hurbiltze zio. Zein ote dan jakin nahi horixe desio. Alperrik izango da mila maldizio. Areto hontan ni naiz lehenengo sozio. Sozioa zarela ta hemen kabitzeko, nahiko lan duzu alere denok isiltzeko. Tirakari zatzaizkit zugana biltzeko, joateko etorri zara ala gelditzeko. Hainbat adikziota ohitura txar jabe. Zure rutina hoietan txertatuta daude. Amak usteko esan, zuk segi alare, zu etorriko zatzaizkit neu bila joan gabe. Zurekin joateko enago oraindik, gaua luzea baita ta aspaldidanik. Bideo jokoetan bezala lehendanik, beste zazpi bizitza oraindik dauzkat nik. Lankideak zarete. Zuen lantegira nagusi berria heldu da eta gaur esan dizue bazkari bilera bat egin nahi duela langileekin. Guztien iritzia, kezkak eta kexak ezagutzeko. Unai, zuri ideia ona iruditzen zaizu. Manex, zuk ez duzu argi ikusten bazkari horren helburua. Nagusi honek deitu du dagoeneko, bazkari bilera bat orain egiteko, naizta salto bat dagoen gubion tarteko, entzun nahi gaituela nigatik ederto,
Pentsatzen dugun hori argi esateko, pentsatzen dugun hori argi esateko. Baina nola eman horri bedeinkazioa, berak izan nahiko du dauka desioa, lehenengo platerean gure sozioa, bigarrenean laguna haze akzioa, eta postrean noski esplotazioa, eta postrean noski esplotazioa. Esplotazioa da beti ere lanata, ederra denik ez dut esan manes barka, baina honekin jarri aldugu denok marka, bere aurrean egin Kristoren zarata, ta bukatu baino lehen egingo du hanka, ta bukatu baino lehen egingo du hanka. Ez etorriko da, bera pausuz pausu, itzonak esan behar ditu sarri usu, ta igual konbentzitu egingo zaituzu, bazkarian jardunda xuabeta amultxu, ta gero zure hitzak jan beharko dituzu, ta gero zure hitzak jan beharko dituzu. Txuleta bat jatea nik nuke nahiago, naizta esan duzun hori ez den hain arraro, olako asko egon dira denboran luzaro, baina konbentzitutan nagoni zeharo, arekin bazkalduarren nizuekin nago, arekin bazkalduarren nizuekin nago. Beraz soberan dago nire azken galdera, gu lagunak gaituzu lankidea bera, gora berak izango ditugu sobera, zergatik orain joan plateren gainera, gaztea zara unai ta segi lanera, gaztea zara unai ta segi lanera. Zer den niretzat etxe bat? Adibidez, ilobak marrazki bat egitea, edo marrazkiak oparitzea, edo txakurrak kasu egitea, lagun? Normalan kasu egiten du, baina gaur egun txarra du. Bere izenpean lehenengo diskoa kaleratu berri du Gorka Urbizu musikari nafarrak. 10 kanta bildu ditu diskoan, eta tartean da Etxe bat izeneko abestia. Erraten alda diskoko abestirik diferentena intimoena dela. Etxeko eszena bat kontatzen du. Zertan ari den aita, zertan ama, iloban ondagoen, zer bazkalduko duten, zakurran onden. Ariketa bera eskatuko dizut zuri. Bertxotan deskribatzea nahiko nuke nolako izango litzateken etxe bat abestia zuk idatziko bazenu. Bigela txiki
armairuekin, pixkat direnak txikitu, komun zuri bat bi asteotan, presaz ez dena garbitu. Sala handi bat liburuz lepo, zirrikituz zirrikitu, ta sukalde bat nahi nukena, bertan gehiago aritu. Nire etxea nire deitzen dut, naizta oraindik harritu. Dekorazio merke-merkean, doa istripuz istripu. Lehenago ezen baina etxe bat, izateko denak ditu. Lehenago etzen baina etxe bat, izateko denak ditu. Romantizatu liteke dena, kantu bat etxe bat trena, baina daukagun gizarte hontan, etxea hain da problema. Gehienentzako etxea baita, bakarrik gurasoena. Askorentzako alokairuan, gurasoena ezena. Kolektibora begiratzea, hori egiten zait zailena. Nire etxeak hauexek dira, baina begira zuena. Etxe bat baita ia gaur egun, gehienetan falta dena. Etxe bat baita ia gaur egun, gehienetan falta dena. Eli, hau da puntuetarako gaia. Larrialdi klimatikoa. Larrialdi klimatikoa. Klima aldaketa da ukatu ezina. Ta hori onartzeak ematen du mina. Bistanda hori dugu egia gordina. Hori aldatzeko jarri behar dugu grina. Bigarrena. Euri gutxi egin du aspaldi honetan. Eta nekazariak daude orain penetan. Gauza larria dugu hauxe guk benetan. Mundua ez baitago bat ere orekan. Urre bihurtu alda txorroteko ura. Babai izan daiteke nun jartzen da muga. Eta aurrezten hasteko ordua geldu da. Sistemak aldatu behar du bere itxura.
Zure frustrazioak iturrian ondu, lana aurrak argaldu elizan ezkondu, gehienez lur zati bat alko duzu ondu, mundua ezin baita bakarka konpondu. Bertsoa oinarritzat duen antzerki ikuskizun berria izango da Euskal Herriko antzoki eta plazetan. Itzaliko Bagina du izena, eta Janire Arrizabalaga, Izaro Bilbao eta Araitz Katarain bertsolari gazteek sortu dute. Trama izaerak 3 pertsonai bertso munduko zein haien barne munduko bakardadetik kolektibora eramango ditu. Egungo sistema individualistari kritika egiteko asmoz. Aurre estreinaldia martxoak 22an izango da Bilboko Loraldia Festivalean. Kontratazioa lanku.eus atarian. Bertsolariei buruz aritu gara, baina gai jartzaileek ere badute bere garrantzia bertsogintzan, eta hori ere landuko duzu bertsolamintzan. Bai, gainera, hau, kasu honetan dagokidun gaia hau izan da, bere biziko garrantzia du gai jartzaileak, neurri batean gai jartzaileak erabakitzen duelako, nork nondik zeri kantatzen dion saio askotan, eta beraz, hor ere zer esana handia zegoelako. Baina, ustote ingo dituzen irakorketak eta bertsolari eta gai jartzaileetatik eta atera daitezken gogoetatik agian taldeari ere laguntzeko erramienta batzuk atera daitezke. Bertso eskolei begira ere jarriko zarete, bertso eskoletan ere sortzen direlako bertsotarako begiradak. Bai, batzuetan uste dute bertso eskolak izaten direla, ez dakit, errima lantzeko lekuak edo, eta izan daitezke, ez da teknikoki landu daiteke bertso eskoletan, baita ere diskurtsiboki landu daitezke begiradak, esperimentatzeko leku bat da, ez da leku bat nun plazara egitera zoazen ariketa hori egin dezakezun, baina eremu itxi batean, konfiantzazko eremu batean, eta gero ez doana inora. Beraz, uste hor nahiko ezkutuan geratzen dela bertso eskoletan egiten dena, eta horregatik saiatu gara eremu desberdinetako bertso eskoletan nola lantzen den ekartzen. Bertsolamintza, bertsozale eta bertsolarientzat bakarrik da? Nik uste dut, azkenean zentroan bertsogintza dagoen momentutik, bertsoak izango du ardaz, edo bertsoaren ekosistema izango du ardaz bertsolamintzak, baina bertsoa inoiz ez da bertsoari buruz bakarrik eta ekosistema oso bat, eta gintza oso bat osatzen du honek guztiak, eta gainera nik uste dut ez direla bertsoari bakarrik dagozkion hausnarketak eta gogoetak, eta beste hainbat arte disiplinatan ez dakit adibidez zenbateraino dauden debate hauek edo buelta hauek zenbateraino egiten diren, baina uste dut interesgarria direla eta hor ere egon daitezkeela behintzat. Orduan, nik uste dut ulertu behar dela fokua bertsotan egongo dela, baina oroar marko hau eta gogoeta hauek interesadak izkioken edo nor joan daitekela. Aner eta Eli, eskerrik asko eta gozatu. Eskerrik asko. Mila esker. Hortze eguna da gaur eta egun importantea izaten da Iruñeko Aldezarrean, ohikoa baino jende gehiago ibiltzen delako poteoan. Zuek elkarren ondoan zaudeten 4 pintxo zarete. Andoni kroketa, Jone txistorra pintxoa, Joanes piper fritoa eta Sahatz patata tortilla pintxoa. Nola ikusten duzu zuen ingurua, zein uste duzu janan dutela lehenago? Eraginkorra ni seguru naiz, ze berdin da tragoz trago. Behin hartzen naute eta ondoren gau osorako hor nago. Laugarren mendean hasi nintzen, ta kroketa naiz gaur arte.
Asko gaizki ahoskatu arren denek ondo jaten naute. Mozkor jator bat etorriko da barra ertzera ufadan. Ja galdetzeko gai ez denean tipulikote daukada. Jendeak noskini hartuko nau, piperbola babesean, edo mozkorrak daudenean edo jakroketak bukatzean. Ni barranen naiz asko egoten, tala ere ze iraute. Sobran geratzen naizen garaian, Andoni bihurtzen naute. Ni eguerdian ona naiz oso, ume jendeak jateko, eta gau pasa egin ondoren masa pixkat egiteko. Eguerditikan eginik nago kristalontan dotorea. Gauez goxoa eta urrengo goizean are hobea. Txistorra, kroketa eta tortillaz reponitzen dute barra. Egia esan lauetan ni naiz goizetik dagon bakarra. Laro besteok hementxe gaude horren resultoi hain jator. Benga Joanes animatu hor vegano kuadrilla dator. Eta pintxorik nostalgikoena, ni neu izango naiz tira. Amona zena eta kroketa batera etortzen dira. Hiruak gara gustagarriak, hiruak oiexen jana. Barra honetan beste hau dugu bere bolara doana. Bueno, bagoaz mozkor bat dator, denok hartu gaitu ara. Botaka eginda kalen batean gero elkartuko gara. Naiz beldurra daukagun elkarri kutsatuz, ustetan gabiltzala jendea usatuz. Nafarroan naparrekin ari nahi dut kantuz, beraz saia gaitezen saioak bultzatuz, bertso aroa urte osora luzatuz.